belarria martxan, badator musikaria. Guardian entzule, ongi etorri musikariaren saio berri batetara gaur gurean protagonista nagusiak bi eta gainera Donostiatik mugitu ere egin gabe. Gauez, Herrimin taldea izango dugu, Herriminen inguruan hitz egiten ibiliko gara, eta orain Guardian, Mugan taldeko Joseba Pastor izango dugu gurekin, atzo Gizarren eman zuten kontzertuaren inguruan hitz egiteko, hemen zuen etxean, musikaren etxean, ongi etorri musikariara. Musikaria, Iker Gurrutxaga. Beno, hemen hau aurkeztu zigutela demora bat, bai? Eta hirugarren ez, ekarri du gurena Joseba Pastor, diskoaren inguruan, ez gaur diskoaz, baina gehiago hitz egiteko. Bueno, baina horretarako gainera laguntza daukat, gaurko honetan nire kamera Guardian. Eguerdion. Zer moduz? Ondo, egia esan ondo, bai. Ez daukat ajerik atzotik, beraz ondo. Bueno. Bai, oso ondo. Aje izango duena. Emozionala. Ziur asko, Joseba izango da, Joseba Pastor, kesi Guardian. Itxaron. Hemen, hiru mikro... Ez, lehen da biziko ez dut asmatu, baina bigarrengoan uste dut, baietz, itxaron, horrengoan asmatzen dudan, Joseba, ez da ere, eta hirugarrengoa izango. Hemen, badakizu zer den, teknikanik ez dudala egiten normalean, eta hemen dauzkagula mikrofono festa bat izugarria, eta alako batean bat zabaltzen dudanean, eta horrengoan espero dut baietz. Eguerdion? Bai. Claro, etzen zaila, kontatzea zen, baina ez nekina zen ura. Claro, bat, bi, iru, lau. Karo, niretzako ura bigarren gidariarena da. Claro. Bigarren gidaria. Ez, baina da, lehenengoa nirea eta gero bat. Ja, gonbidatua da, bigarren gidaria gonbidatua da. Bueno, zuzeneko kontuak. Bueno, aje emozionala esan dugu. Baduzu aje emozionalik. Bai, bueno, ez da inbesti igual laje emozionala bezala, baina hori deskantxo sentsazio bezala, jazta. Ibigea aste pila bat honen atzetik, eta azken astean desente agobio, ensaioa, ez dakize, gainauki genuen jaleo pixkatze hori, goizean zegoen emakumeen itzulia bulebarrean eta enpresen lasterketare bai, eta kargatzeko zien bar genuen, eta horreko gunean, eta izan da aste pixka bat hola mugitua, eta orduan, ja gaur, astelena, jazta, atzo egin genuen, afaldu genuen lasai, eta jazta, bihar aste artea ere. Begira, bai, esan duzu ez, itzuli hau hemen, izan da, lasterketa hori zuen orduan, reala. Bai, kontraprogramatu zigun, ebasek. Eta hemen galdera, eta zuek, bazkide txartelak utzi zen dituzten? Nik klubari utzi nion, baina ustez ez ziatela erosi. Lagunen bati ez nion utzi behar, porque lagunak etorri batzen kontzertua. Lagun bati ez nion utziko, baina ez da brometan ere. Hemen, galdetu behar nion hau iraiaz, aurreko guztietan, reala izan da izpide. Aurreko bi elkarrezketetan reala izan da izpide. Baina mikrotatik kanpo igual. Ez, bigarrengo mikrora ekarri genuen. Bai, nola kamisetarekin etorri zinen, eta hori guztiak. Eta atletik irabazien nion. Nik, begira, esango dut ni futbolzalea oso naizela, eta atze ikusi nuenean jendea bufandarekin kontzertuan esan, suposatzen dut partida gongo dela, ezta? Baten bat bufandarekin sartu zen? Bai. Nire nintzen konturatu. Bai kanpoan, eta gero barruan jendeak bazeukan kamisetaren bat ikusi nuen eta bufandaren bat ere. Kamisetarekin bat bai, hori esaten duzula. Hori militantzia. Muganean infoa, baino realakin. Hori da. Begira. Igual hongo zan honetan baten bat muganen kamisetakin. Begira. Bai, partidari uko egin eta zu hemen kontzertura hurbildu. Nik onartu behar dut, arratsaldeko 6ak gutxi esnatu nintzela. Begira. Siesta. Eta sekulako nagia neukala. Zezaten horrein joan zaitez. Eta Muganen kontzertu bat eserita, eta justu kontrako efektua sortu zen. Begira. Bai, justu kontrako, esnatu espailatu nintzen, lehen gaunetik, egiari zor,
ez zuen lasai egoteko aukerarik ematen, itxaroten egon ginen demoran zegoen musikak. Zueztekit fijatu zinen, Iraia. Ni sartu nintzen 2 minutu lehenago. Ados. Orduan, ez izan denbora bat. Tensio bat zegoen hor. Bai, izan zen eseri eta karpa altxa. Zeukaten jarrita piano bat. 9 Inch Nailsen gostak. Baina jarretzun Michaelek diska txarra, ez da laugarrena odo zen, baina seigarrena izan bardu idakal argi pixka gehiago, baina jarretzun bat zirudia. Ze tensio zegoen, zegere konturatu zineten hortaz, barrutik. Bai, oza, itzen genuen izan bartziala, bueno, oide artista gehala oso frikiak, eta hori, ditu inditu ere disko ambiental batzuk, eta badaka bat oso polita dana, ideal ambienteak eta hola sartzen, baina jarretzun beste bat, zala pixkat tetrikoa, pero bueno. Pixkat ez, oso itxia zen, eta hauek zeari ira, hemen guri. Despistar, beti bezala. Claro, ondo. Zuen eguna nolako izan zen? Bueno, polita. Osa, hori, geneukan gogo pila bat iteko, eta gero ja iristen da puntu bat, nahi ezun ja bukatu, eta egin, eta izatea gaueko 9ak, eta ja kontzertua bukatuta, eta jasotzen ja, ez pixka beran dago ja. Baina hori, pues, bagenekin junbar ginala goizetik, kargatu genuen utzi ziguten deskargatzen Antzokizarrean larun batean, orduan, aurrezten genuen bulebarreko jaleo guztia, eta hori, hasieratik teknikariekin behiek gauzak egiten, fokoa jartzen, fijoak diala, eta orduan, 12 aldea edo txekeatu genuen ja gure dana, eta zen genuen, jazta. Oain jazta, jungo gea pote bat hartzea, Pablo tanara juntzian etxera, Pablo, ezagutze dezue, junbarzan etxea. Hortaz, gozaldu elkarrekin edo ez? Ez, nik gozaldu nun Pablokin, baina behakin geratu nintzalako juteko, eta nik ez nun gozaldu, hartu nutzeo ze. Baina hori, eta ordu batetan juntzan nara eta Pablo behaien etxera, eta junginan Marcos Andertani, Maria, produkziokoak eta teknikariekin, bazkaltzea, elkarte baten oiasko batzuk, patatekin. Begira ze ondo. Lasai. Gero kafetxo... Diren orduerako orain goza sartzen ari zaite. Ez begira, ordu batetako libre, hori... Bai. Eske... Ingen unean enorgako kontzertua, zuzenekoa hori grabatu genuna eta publikatu genuna, bai gaina izan zen pixka gogorrago, ze produkzioa guk genuen, ekipoa guk ekarri genuen utzi zigutelako, gu montatu genituen historia guzti, eta onginen igual goizeko 8 da gaina hoi kontzertua 10 izan zen. Eta bukatzezu egun azkenean, kriston nekeakin, eta zen genuen, honetan ezin zaigu gertatu, eta orduan txekeatu genunean ja dena funtzionatzen nahi zala, zen genuen, soinu froga txaldeko lautan, oain bakoitza bere planaitea, bazkaltzea, kafetxoa, eta gero ja lautan jarri ginen, frogatzen arazo pare bat, bestea eta 5:30 ja, beste kafea ja ez. Baina proba luzeska. Bai, gero beti agartzen dira arazotxoak, eta monitoren sistema bai aldatu genuen pixka tobea izateko, eta hau konfiguratu baratzen bestea, eta gero besti batzuk, hau joko dugu lasaiago gero iteko, ez hainbeste soinu froga, baizik eta ensaio modun, eta hola, egun polita. Begira. Esan duzu ez, Iraia zu teloia igozen unean iritsi zinela. Bai, fiskalen hau. Bai, ze hori izan zen ez. Intzuten duzu Pablo, eta esate duzu. Hauek da hasi dira zertan. Eta zen, Pablo eta nara, eta teloia gora. Eta argi gorritxo batzuk, da nik geratu nintzen, gero plakak esplikatu zuen, da ditzen du, plakak nolako diren, eta behinek esatu, eta metakrelatoa. Ziren, bi gauza, soiltasuna bilatu duzu, efektista, baina soiltasuna estena diseinuan, ez da? Bai, Imanol Garziarekin nindegulan orain, argiten igrekin ez duen aurretik lanik egin, eta hori, ezagutu genuen Imanol beste behin, Michaelen bitartez, ezagutu ditugun guztiak bezala, eta hori, konfidantza asko dakagu berarekin, eta badakigu lan oso ondo egiten dula, eta ikusi egun nola egiten duen lan, orduan bagenekin, berak elementuak manejatzeko dakan trebetasuna, hori lehenengo bestien ez izkizulak botako ditun gauza guztiak aurpegira, jungo dala gordetzen kartak, gero kontzertuan zehar, dinamika aldaketak oteko, eta hori bai izan zen, aurreko asteko azken erabakiola potentea, zea bestirekin hasi. Baze on debate bat, beste batzuk nahi zuten lo zaudenean dela kanta geldoena hola sartzea kontzertu erdian bloke bezala pausatzeko, eta geuden den gero beste taldetxo bat irabazi genunak azkenean, zaten genuen, azten zea teloia itxita.
eta lehenengo nota hor teklatuan Pablo eta Enara biluziko, billuzik kontzeptualki estenatuki gainean eta nik uste oso ondo funtzionatu zula. Bai, esan barra da. Bai, guztiz. Izan ziteken aukera bat, bolo erdian iteko jetxiera bat edo, baina, ingenun beste nola bai, eta gu sopozik. Niretzako, kontzertu bat astea, adiez ahotsa eta pianoa, eta gero beste guztiak sartzen joatea, sekulako indarra ematen dio kontzertuari eta baita hasierari ere. Niretzako behintzat bai. Eta gainera, are gehiago ez, Pabloren ahotsak duen berezitasun horrekin. Azkenean, marka bat badulako, eta gero, guztiak nola sartu zen. Ni arropen kontuarekin geratu nintzen. Gero, kalean ikusi zintuzte danean, ikusi nuen kolore desberdinak zirela, karo. Nik dena beltzez ikusten dituen, ez dakizuk dena beltzez ikusten zenituen, salbo Marcos, zuriz. Enararena uste dutetzela beltza, ez? Ez, eta Muruarena Andarrena ere ez, Andarraren marroiz zegoen. Eske marroi iluna... Hori marroi iluna zen, eta Enararena ere zen, bakero, baina iluna zen. Eta ikusten zen, nik kanpotik ikusten beltzat esan diren. Hauek itzegin ote dute hau, ze denak ilun eta bat argiz agertzea oso kurioso izan zen. Eske komentatu genuen, beti oso txarragea musikaz kanpoko edozera guztantzako. Eta hori ingenitunean bideoklipak eta ez kolorea eta bestea, eta nik kamiseta gorriakin, esan ziten, Josea jarri berrezu kamiseta gorria, baina nik instrumento gorria dekan ez, esan, hemen nire eskusa, ez eske gorriakin arraro gelditzen da. Orduan, ingenu saiakera bat hor komentatzeko, kontzertu bat berezia, estenatoki hola polit batean, inbar dugu zehose arropakin, tal, eta azkenean jungenean dena eroso gauden arropakin aseguratzea, eta hori, eta orduan Markosak esan zuen, denak iluni baldin bazuazte, ni txuriz jungo naiz pixkat ezberdinak juteko, ez una. Atentzio ematen zuen. Bai. Ez dakizu landabizikotik kontrolatu ziren, landabiziko armantzian atentzio horrek. Bakarra kamiseta txuriakin. Bai, atentzioa egiten du, baina ni gero ere konturatu nintzen etzi joaztela denak beltzez, orduan enoen pentsatu zerbait bisuala zenik nahi eta egin da. Bista hona, Zemarren hileran zinen zu? 7. Bista ni baino bea dauta. Segarrenean nintzelako, egia zu enararen pareago zinela. Nire mesedetan hitz egiteko. Vale. Hori erabili nahi duzu eskusa. Aitzaki erabili dira batzuetan. Esan duzu moduan ez, azten dago xo, gero, konturatzen zara ez, sintetxo batzuk, agertzen direla, beste, muganen beste pauso bat eman duzuela hor, distortzioa areagotu da, nik uste dut aurreko kantetan ere, moldatu egin duzu ez, elektriko gehiago dago ez? Bai, azkenean oain hasi da Pablo ere elektrika jotzen, orduan, pues... Dotore asko aldura gainera. Arritu zidan, saben, eta gitarra aldaketa hau? Bai, gaina kuriosoa da, inditugu bidizka, no? Lasaia eta kaineroa, eta kaineroa jotzen du akustikakin, eta lasaia jotzen du elektrikakin. Baina hori, orduan hartu jadakala elektrika berri bat, bizio hartu dio, eta besti hontan jotzen nula akustikakin, joko et elektrikakin, eta orduan Markosekin ebai sartzeko, batzutan tendentzia da batek garbiago jotzea, o agudo gehiago markatzea, eta beste bat, potolo distortxoakin. Eta gero, sekuentziena, hasigea urten debekatua genuen, nola ez Michaelen gandik, debekatua genitun sekuentziak, hori, berak esaten zigun, boloak sonatzen duen arte ez dezu ezer erabiliko. Sonatu behar dezuek banda bezala soilik, eta gero nahi baldin badituzu esartu bi kanalola arreglotxo batzuekin edo, ingo dugu, baino lehenengo sonatzea. Eta urten baimena mandigu, orduan sartu ditugu aurten, eta nik uste aportatzen diotela, hori, batez ere lehenengo diskako atmosfera hori sortzeko, laguntzen dutela asko. Begira, oso ados, esaten duenarekin, gustatzen zait, hau da, ornatalde egintzazue, eta gero etorreko dira gehigarriak, ez? Berak esaten, eta konpartitzen dugula, egun batean faiatzen baldin badute ezin zaizu boloa erori. Boloa jarraitu behar du, eta gero horrek gehitu dezake, atmosfera bat edo, baina boloa izan behar da zurea. Bai, oso interesgarria. Instrumentuak, bienak, bakitza bere gitarrarekin, Telecaster estiloka. Pablo Erenzeki da Jaguarra da ez da. Jaguarra, ez daki gaizki aukeratzen. Gaina polita. Bai, hori da, gainera polita. Bai, atentzia mantzien beste gauzatakoa da, eta ez dakit zuk ere esango nuke, denok ampliri gabe, digitalean. Ez, hori ja aspaldin genuz. Karo, holtza urrutiagoa dagoenean ez zara kaso konturatzen begiz. Atzo, esan joan hasi baten, izkutatuta gaude.
Ze hori ere antzoketan egiten da, izkutatu eta estenan izango bagenitu jarriko genitu aurrean, hor, txuleatzeko, baina ez da kasua, ere bai pixkat kontu, berdinetik, talde formatutik eta ensaioetatik bideratu genuen oidana, bideratu genuen, Michaelekin bideratu genuen, azkenean, azten zeanean 18 urterekin ensaiatzen, eta dakazu ez dakize gitarra, eta ampli merke bat, eta bestea ez da entzuten, eta lokalen ensaiatzeko oso zeia egiten zitzaigun, ondokoa entzutea, eta ondokoa entzutun gabe, banda bezala ezin dezu ezko aurreratu. Eta volumenak neurtzen. Hoi da. Orduan, hasi ginean badago kaja pixkatu, ez tengo dugu, eta Michael esan zigun, hartu sistema bat inearrekin eta dana, eta dena lineagatik, dena lineatik. Eta gaur egun dauden pedal eta inventeokin, soinu nahiko dezente da, iguala balbulas den bat mikro ez dakit zenolakokin, ez dakit, baino nahiko ondo, eta gaina bakentzezu trastoa eramatea bide batez. Eta belarriak zaintzea. Inearre ikain emate jogue, baina. Volumen altukoak zarete. Bai. Berez, inear sistemarekin entxeatzearen asko gomendatzen da, belarriak zaintzeko. Zer bestela, ampliekin zara egiten da. Gitarra batek igotzen badu, bakoak igotzen du, bestak igotzen du, bateriak zartan dio ematen dio, eta igotzen da zerbait da. Gustatu ditzen beste gauzetako bat, fijatu nintzenetan. Kajaren soinua lehendabizikotik esaten duzu. Kantutik kantura aldatzen du, Michael Gorlan egin zuen. Bero egote hautatu zuen ordea, hau da. Orokorran soinua, beroa zen, etzen zorroztasun gehiagiet zuen kontua zen, eta epikako zatietan ere, ze epika bat zegoen, goxotasunean zegoen epika. Ez dakit dira, hor ados daudan esaten ari naizen. Niri instrumentuetan ez galdetu. Niri letra nahi duzu guztia. Soinua beroa zela. Giroan, hau da, epika zegoenan ere, etzela epika leherkor bat zen, hori zen goxoa. Bai, ez dakit. Nik soinu aldetik ez dut asko kontrolatzen. Niri, gainera, kontzertua bukatu zenean, justo Josebaren gana joan nintzen, eta esan nion, soinua iruditu zait izugarria. Eta ziren, Michaelen gauza izan da. Gurea ez, Baina, iruditu zaian soinu aldetik, kontzertua izan zela pasada bat. Nola entzuten zen toki guztietatik, ze soinu zeukan, ematen zuen disko entzuten ere zinela, pasada bat. Dena entzuteko gai zinean. Hortaz nire belarria da. Zegoelako paneoa egiten dena. Ze serleku zenbak izan eukan? Jesus. Ez hau garrantzitsua da. Pasillo aldera. Hortaz, karo, zentratuta zinen. Erdian nengoen. Karo, zentratuta zinen. Bideoa begiratu nolako eta nintzelako gai izan dezifratzeko. Bai. Ikusten da horretik hitz egin dugula, elkarrezketa horretik hitz egin dugula. Pasillotik 3. Erdian. Bai, segia. Zazpigarren fila? Bai. Nira marondoan igual. Begira. Zazpigarren fila, 6. eserlekoa zen, zu pareetan zinen. Bikoitietan zinen, ni bakoitietan. Eskuinetara bikoitiak, eskerretara bakoitiak. Eta, begira. Ni non 17. eta nukan pare-parean neukan azenpea. Eta hor, esaten ba, ez? Jakin behar da, eserlekoak aukeratzen. Niri... Tokatuta. Ni tokatu ditzen, eta bagizu horakoetan, iso. Baina gauza, eta esan duzunarekin geratu naiz, soinuaren harrapatze horrek, hasieran pixka bat neuen bildur horrekin, gero taldearen energiak, eraman ninduen erabat, eta hori oso zaila da. Ez dakitzuek, barotik nabaritu zen duten, publikoarekin bat egiteko gaitasun hori izan zen dutela, kasik lehen unetik. Nik bat ere. Ze hori, inearren gauza txar bat hori bada, eta azken momentuan esan genuen, igual mikro batzuk publikoa, eta no queda canales, vale? Orduan, niri pasatu ziren kontzertua, lokalean nengo manintz bezala jotzen, eta pum, eta bapatean egon ginen ordu terdi, txapon, baina hori, niri ez nintzen gehiagik konturatu, eta gero soinuaren aldetik komentatu dezuna, nik uste, diska hau grabatzen baien degula lan bat hori kontentzioarena, eta naiz eta epikara igo, ez, dena kontrolatzea, eta kantua igotzen nahi da, elementuek egiten dute igotzea, eta ez dezu zertan gehiegi edo fuertegi jo behar hori eskalatzeko, horreia funtzionatzen dula, eta diska grabatzen nik uste gero aldatu digula bai abestizarra jotzeko manera, eta beste kontentzio batekin ite egula, eta supongo bai hobetzen joango gehala gutxinaka, eta
Baina hori, nik uste hori dela pixka bat klabea. Kontentzioa egiten ikasi degula pixkat. Pablok bai inear bat kentzen zuen publiko entzuteko. Bai, Pabloko ia oiturar. Zalakan mezkla dalde batea. Eta esan zuen ez, antzokiak ikildu eta bi aldeak ikilduta zeudela eta kantatzeko eskatu zuen nunez, kontzertu hasieran eta segituan erantzun zen, horregatik esaten dut. Nik uste dut bai hori antzoketan asko gertatzen dela, batez ere antzoketan jotzen ez duten taldeek normalean, lehen da biziko aldiak dituztenean. Baina, hori lortu zera. Gero, hori ez, soilik esan kantuan, ez, sokak entzuten ziren, kantu esperimentalena, baina niri oso ondo sartu zitzaidan zuzenean. Hau da, beldurra ematen duen kantu horietako bat izango da, zuzenean nola funtzionan zaken, baina ez zitzaidan bortitza egin aldaketa zure ez dakit iraia. Niri ere ez, begira gainera, muganekin beti gertatzen zait zuzenean ikusi ditudan bakoitzean, izan dela, diskoa ona iruditzen bazait, zuzenean pila bat irabazten du. Niretzako zuzenean sortzen den atmosfera, bai, eskerrik asko, zuei. Zuzenean sortzen den atmosfera eta taldeak sortzen duen atmosfera, eta zuen artean notatzen den rollo ona, uste dut hori gero publikora oso erraz transmititzen dela. Eta ez, nogen taldearekin berdina gertatzen zaitez, ikusten da taldean zenolako lotura dagoen, eta iruditzen zait diskoak gero zuzenean horreko betzen duela, ez? Taldea funtzionatzen ikusteak eta hori gero oso ondo plazaratzen duzuela publikora. Jode, mi esker. Ze polita. Ze polita. Zuzenean asko irabazi. Bai, kantone izan zen adibetako, eta esatu dira, ostras, diskoan etxan entzuteko bada, baina zuzenean asko irabazi zuela iruditzen zitzaidan, eta beretan diot, kantu hori oso zaila iruditzen zitzaidala zuzenean esperimentalena bera delako, ez? Bai, bada. Eta nik uste bai, lehenengo parte guzti hortan, laguna asko guazile dutute, lehenengo diska de aloiteko, ez dakize. Eta gero nik uste asko lagundu zutele bai, argiek eta panelen marrazkiek eta proiektzioek lagundu zutela bai, atmosfera hori sortzen, eta pixkatera harintzen pixka kantua eta beste gauza bat ematen. Eta bai, kantu hori, euki genuen zalantza bai setlistean sartu ez, porque esaten genuen, kantu hau igual da pixka zaila sartzeko setlistean, ez dakize, baina esan genuen, ez baldin begu antzokizarrean jotzen, ez dugu inun joko, orduan jo barzan atzo, eta hola jo genitu guztiak. Eta sartu zen ondo, esaten dut. Bai. Gero ja aurreko kantuak hasi ziren, ez? Aurreko kantu batzuk hasi ziren, publikoa segituan hasi zen kantari hor nabaritu egin zen, eta hor esaten nuenik, ostras, soinuaren, ez? Ostras, totxoa, ez? Handi taldeak ja hendi sendo sonatzen zuen. Gainera gustatu ditzen justu Marcosek aurretik akustikoa berea jo zuen eta gitarra aldaketan taparen soinuan ere tapa jartzearen detaile hori ere nabaritu egiten zen. Hori ez da erreza, ez? Askotan eta ostras, energia transmisio hori ondo kutsatu zen utela. Hori bintzat, kantu berrietan, espero ziteken zerbait, ez, aurreko kantua jotzerakoan, esan dut, ez dakit horri iraia ados zauden, esan nahi dut, taldearen evoluzioa nahiko nabarmeniko sentitu zela. Bai, nik bait esango nuke, egia da, kantu zarrak jotzen dituztenean, publikoan pia banda baritu zela, jendeak kantatu zituen, adiez, aurrera ez den alde batera, kanta erdia publikoa kantatuta izan zen, eta niretzako sekulako atmosfera sortu zen. Eta ez dakit hori zuen gandola transmititu zen, hangoitik nola, inerrekin igualetzan hainbeste entzuten, baina... Bai, baina kantu horretan kendu genitun, nik bai, uste, Pablo Guazekan kendu da, Marcosik ustete bai kendu zula. Bai, azkenean kantu horiek dia gozada jotzeko, ze hori, esaten da, eta Pablo gere bai asko esaten du, eta nik igual esate jot, ke dices? Baina egia da ere, kantuek gero hartu dutela ja bere bidea, eta gutxinaka ez dia hain zureak, edo ez hain beste, jendearenak dia gehiago. Orduan, jotzerakoan, abesti berriak gaudu denen jotzen, disko berria zaude, bale, nota hau, bestea pum, eta abesti jotituzu ja, hainbestetan, bakarrik atatzen zaizula, ez dezu gehiagi konzentratu behar, eta zaude jendeakin gehiago, eta gainea jendeak ezagutze ditu, eta letrak abesten ditu, eta orduan sortzen da atmosfera oso polita da. Eta kontzertuetan nik uste oso polita izan dela guretzat ere, erakustea alde batetik, igual jende asko ez ditula inbeste entzun, abesti berriak, eta esatea, pum, hau da berria, baina zarretatze bai disfrutatuko duguenak elkarrekin, eta saiatu hori, kontzertuan zehar pixkat denak elkartzea, hori da,
Era gertzakit zergatik, politagoa iruditu zego. Gustatu ziten, erabili zuen figura Paulok oinez ibiltzen ikastearen akantuak. Bai. Eta hori bi aldetara doa, hau da, zuek erakutsi egin behar diozue, baina publikoak ere lagundu, ez, horretan, eta irudi horrekin gatu betzen, da esan, bai, bueno, arrazoi du, ez? Bai, eta askotan nik uste dut ere kanta baten bidea publikoakri esker egiten duela. Hau da, beraiek ateratzen duten unean, askotan publikoaren erantzuna da gero kanta horren bidean laguntzen duena. Eta askotan ez dakizuela zerk funtzionatuko. Hori da. Nik uste dut Pablo kontzerturo esaten duela ez dakila zer gertatu den aurrera ez den alde batera kantarekin, baina hor dagoela eta jendeari pia gustatzen zaiola. Bai, ez dakit, kantu oso polita da, eta gure esko gustatzen zaigu, eta temazo bat da. Baina, hola, popularmente edo publiko orokorrean izan duen ainarrera ona, pues, abesti mantxolo lasai bat, erdian instrumental luze batekin, gero ez da oso formulaikoa, baina ez dugu inoiz bilatu hori. Orduan, kuriosoa da ainarrera hona izatea, baina oso pozik. Gero, gustatu ditzen, zaldi zuriarekin beste giro batetara eraman gintuzuela berriro, hor plateren soinua, ordura artearen nintzen, plateren soinua, ez? Eta moztian, eta hori ja, bolatxoak jarrita zituen, ez da? Bai. Bolatxoak eta guzti nola entzuten ziren. Dinamikaekin nola jokatu zuen hor muruak, eta nola entzuten zen kanpotik, xetasun hori. Baina, bazegoen beste gauza bat, eta ez tegitea konturatu zinen. Kursi zen zaldi zuria? Ez. Gero marmokak ikusiko zen dituen. Bai. Bazaldi zuri bat ere egon zen. Ala, enintzen fijatu. Joe. Akatxa nire partetik. Ez kantua bukatzerakoan intensidad pixka bat jeizi zenean argian horra bertu zen zaldia. Nori bururetu zitezkion horiak, argitako teknikari? Hori, Manol, bai. Ados. Ziera baten planteatu genuen bai beste gauza batzuk intea proiektoreakin, ez dakitzez, baina azkenean getu zen, erabiliko zula elementu bat gehiago bezala, foko bat balitz bezala aurretik, baina hori, zikintzeko pixkatezen atokia eta beste tekstura batzuk sortzeko, eta gauza literalak itea da mierda bat, superkutra da, baina esan zuen, eska besti hontan inbardet, eta onartu genion. Eta horra gertu zaldiaren... Mira, marmokak ikusi nituen, baina zaldia ez. Nik marmokena nuen ulertu zerratik marmokak. Ez, beste gabe, hori, tekstura bat, bai galaxia bat ontza momentun baten, nolako zezer, Ados. Sazan zikintzeko. Ados, ez zeukan berez zentzu, ados. Gero, esan zuen, ez zaretela artista emergenteak. Ya no somos jóvenes promesas, Hori gustatu zitzaidan, hirugarren diskoa da, ez, nola ere, eta zuzeneko disko batekin, eta noiz sustendu batek, ez, emergente izateaz, hori, ni ados nago, era bat horrekin, gazteak bazarete oraindik, baina emergenteak akaso ja, ez? Baina gero hor erabili zuen momentu hori diskoaren esanai aipatzeko. Fijatu zinen oso beren erara egin zuela hori ere? Hau da, diskoaren esanai aipatuko dut, baina ez zuen era bat aipatu. Ez. Hori da mugan. Hau da, letren inguruan etzaiko asko gustatik itzaitea, diskoaren esanai esango dugu. Eta hor geratu zen erdibide batean, esatu zula. Pablo, zure eran. Pablo. Bai, hori xamarmen, Pablo. Bada pizka. Holakoa. Karo, ze hori... Lasai, ekarriko ditute. Bai. Hautzen atzean, Hemen galdera da. Letrak, bai. Besteok nola bizi duzuen hori? Hori, esango dut, baina gero ez dut esaten hori. Hau da, Pablo beti horrela da? Edo barruan benetan kontatzen du historia osorik. Gero... Hemen kontatu zuen osorik. Galet tiratzen badiozu. Haure bat tira behar izan zuzten, asko. Bai, gero galdetzi egutako, esate egu, evidentemente, zer buruz dan letra, nori buruz, pertsona, uindita, baina gero irratian, irureun pertsonen aurrean ez du... Ez, baina, kaso zuei ere, mistika pixka gordatzen dizuela. Ez. Pablo oso gardena da, gero kontatzen dizu dena aurpegian, eta jazta. Ados, ez, bada, holako bitxiketetako bat. Beste, nik hor berrez ere sartu zinetenean, ez? Bloke indartsuago batekin berrez ere aldaketa egin da bloke nik hor jasan nuen. Eta gero gainera zuzenen sanian, ez? Zuen bideaneko lagunei, ofizinari sanian. Ja, saltzeko daude, horrela sanian, termino hori erabili nuen, karo, bereiek, saldo egin behar dutelako proiektua nola baita ere. Eta sanian, ja, saltzeko daude, hau da, ni iaz egon nintzen,
Primavera Sounden. Sonoraman ikusi izan ditut, ze talde mota pasairen sonoramatik. Eta ikusi dugu, bertako festivaletan ere, zer dauden. Gero gauza da, zuek zer nahi duzuen. Baina, zuek ere dagoeneko sinistu duzue horrelako festival batzuetara iritsi zaitezketela. Bai, nik uste gaina diska berri honekin irabazi egula dinamika puntu bat hor, nonatzo algenitun joa besti lasaiak eta jendea eserita egon eta kontzertu pausatuago bat eskaini, baina badakago hain setlist luzeago bat, jokatu alizateko inbalbaldin baia 55 minutu akutxillo, igual ez dira izango akutxillo, mugen geha, popoitegu, baino saldu daitekela horre ere. Eta gu azkenean merkatuak erabakiko dutze egin gurekin, gu pozik, orain arte egindeko ibilbideakin, eta gu beti jotze gu gustora bai antzoki baten, ez dugu hainbeste jo antzokitan, gu izango izan bigarren aldia, hirugarrena gehi. Baina hori, herriko jaietan eta horrelako programazioetan beti jotze gu bai oso gustora. Hor karo ez, ja, ez esaten ez beste maila bateko dimentsio bat hartzen duten izenez eta kartelez eta ikusten, oinak lurran dituzula hori badakigu, esan nahi dut, horrez daukat inolako zalantzarik, baina ja sinistea ez, ni zergatik ez naiz horre egongo, edo horrek sortu ditzake batzuetan gatazka, barne gatazkak, baina hori. Deitzen baldin bai egute, jongo geha, segurazki. Nik dagoeneko entzundat ikusita, esan nahi dut, nazioarteko respetu, ni beti esaten dute, respetu osoz, eta askok esaten dit gero. Beti etxekora, ez da etxera tiratzea batik. Da, nazioarteko hainbat talde ikusi izan ditu dalako, eskaxagoak, izenez handiagoak direnak, eta esaten du dela, gure talde honek, hoien maila gutxienez ematen du. Zergatik ez daude, ez esportatzen askotan, ez? Edo zergatik esportatzen dira 5 izen, edo 10 izen, edo 12 berdinak demora guztian. Begire, iraiak ere, baina ez txibatu. Kamera badago hor. Ez, niri ez. Zure buru ez duzu grabatzen. Joseba bakarrik. Hombre. Ez, baina, ez dakit hor ados dauden iraia. Uste dut baiet. Nahiko ados, hau da, nik beti, eta podcastean ere esaten dudana, ez dakitze badauden betiko amarrak, eta beste hietzaien aukerarik ematen. Iruditzen zaita askotan, Euskal Herrian bertan, daudela jaialdi batzuk beti izen berdinekin, eta guk askotan hitz egin dugu jaialdi bat ikusi eta esan zergatik ez dago talde hau, balin bada talde honen definizioa jaialdi hau. Eta dira gauzak, ezakit, merkatuak horrela funtzionatzen du, aurrekoan Masproen ere esan nuen, musika industrian egoztio bada, eta bakigu zer mugitzen duen, baina ez dut ulertzen zergatik etzaien ematen beste talde batzu aukera merezi dutenean. Oso ados, denarekin. Eta de hecho, gainera, gozieten Masproen tabla, ikusi genuen gero bideo bat Pablo Ketanik, eta ginen komentatzen, eszenaren inguruan, eta hoi beti dena esaten dela, pues, askotan artista askok botatze jotela pelota ikusleari ez zoaz festival batera, eta gero ez zoaz herriko antzokira, eta holako gauzak, eta biok konpartitzegu igual beste ikuspuntu bat dela, entzulea edukatu behar da, baina entzulea edukatzen da edabideetan, ze promozionatzen den eta zerri ematen zaion espazioa, horrek ze artista motari ematen zaion espazioa, eta horrek sortzen ditun, ze interes sortzen ditun. Orduan, nik uste asko baloratu behar dela, zuek bezalako programak egiten dituzuenak musikan zentratzen, eta baloratzen artista batek egiten duna, edo nire ustez, inberko lukena diala bestiak, eta gero gainontzeko guztia dela envoltorioa, eta askotan gainontzeko beste hori jartzen dela erdigunean gaur egun, baina nire ustez musikari batekin bardu musika, eta akompainatu show batekin, baina orduan asko baloratzen dugu zuek bezalako eskertu nahi zuek bezalako jendea gotea olako programak iten musika erdigunean jartzen, zeren nire ustez garrantzitsuena da. Eta eskertzen dugu guk bestalde ere, hau, etzegoen planifikatuta atzo iluntzeko 9 arte. Hau ere harri utzi behar dugu. Egia da. Hau da, atzo iluntzeko 9etan, iraian gana, irten nintzen esan nion, iraia, bihar hau egingo dugu, eta esan zidan, eta ordean esan nion, Pablo, enkargua daukazu, baten batek ea posible duen, eta hemen zaude, eta hori, askotan ez da gertatzen ez da ere, esan nahi dut. Ez badago, ez dakizen bateko agendako, ez dakizen bateko aurrera penarekin, ez dakizer, bestea, edabide txikiagoak edo txikiagoak,
nola baita esatearrean. Ez paldin bazara, ez? Ez paldin bazara mainstreama horretan ere, askotan kosta egiten da, eta zuek beti prestutasuna izan duzu, hau da, hemen hartu eta eman. Horrela ulertzen da, eta nik uste dut, beste gauza bat badagoela, eta horra ipatu zenuten, ez? Eszena txikia, ez? Hori beste ez da bai bat izan zen aurreko Maspro. Gainera, Pablok aipatu zuen, ez direla horren beste areto handiak eta gauza makroak bete behar, eta esan oso ondo. Bai. Hori izan behar da. Eta estena handia eta estena txikia pixka bat horrela banatu zuen, aurrekoan ez da baiat egon zen, bate batek esan zuen, estena bakarra zela, beste batek esaten zuen, denetarik egon zen baina, estena bakar hori pixkat irreale iruditu izan, niri, zuok, piratetan ere ibiltzen zaretela, estena bakarra dela esatea, keitxo esatea da, ez? Ojala! Bai, pirata bezala gaina ikuste ez du jartze dituzunean izenak bata bestean atzen esatezu, bale. Egon guazen hitz egitea, aukera errealetaz. Eta gu oso konstiente gea, hori atzoko bolo beoak bezalakoak badaudela, eta badaudela bolo bat nun sartze dituzun ia 300 sarrera ordaindu dituztela 300 pertsonek zure kontzerta baloratzen dutelako, eta guk hori pila bat eskertzegu, baina badakigu errealitatea ere ez dela hori. Eta azkenean, iritsi nahi baldin batzea momenturen baten, 300 pertsonen aurrean jotzea antzoki baten, edo ez dakit zenbat 1000 sarrera saltzekota, dena oinarritzen dela, sare orain arte, Euskal Herrian izan duguna izan da hori, sare autogestionatu baten mugitu izan da dena, bai gaztetxe zein olako espazioetan, eta auzo eta herrietako jaietan, eta horrek azkenean errotzen du estena hau, ze hortik atera dira talde guztiak, naiz eta gero saiatu jolasten edo ez dakit zeiten... Beste liga batzutan. Hoi da, beste liga batzutan jolasten, dena errotzen da horrazpien, eta horrei base hori ez baldin badago indartxu ezinezkoa da ez errateratzea, ze lehen komentatzea eguna, 18 urterekin aldezu erosi ampli bat justito, eta saldu behar baldin badituzu 300 sarrera, ordaindu behar dituzulako 1.500 euro alkiler ezinezkoa da. Hasi bertzea jotzen gaztetxean, herriko jaietan, eta oinarri guzti hori osasuntxu egotea da kulturaren oinarria. Orduan guk asko aldarrikatzen dugu hori, eta badakigu atzo jo genula 300 pertsonen aurrean antzoki baten, urrengoan etorriko diala 15, urrengoan jungo gala gaztetxe batea, eta erosiko dituztela 20 pertsonek sarrera, eta hori guztia disfrutatzen ikasi dugu, ze ulertzen dugu kultura hori dela. Egun baten izatea super makina bat dena, eta urrengoan beste askotan bezala, a ber que pasa, eta aurrera teatzea. Estenaz hitz egiten, Donostiako estena esan zenuten, atzetik ere bat zela berriak, aurretik egon zirela, hori guztia esan zenuten, baina esan zenuten, ez, burutikeko aurkezterakoan, Iruñarriko estenari inbidia puntu bat ere badiozuela. Bai, noski. Zergatik. Ze hor badago estena bat. Hor dauden taldeak ezberdinak direla eta denek jo dute elkarrekin, talde ezberdinetan, jam sesionak ez dakize. Gure, bai ditugu lagun asko oihartzunen, eta oihartzunen denak dia lagunak bengo astelen goizak autobus magiko denak, dia oso lagunak eta elkartzen dia lokal baten, jotzen dute elkarrekin, jotzen dituzte edozeinen abestiak, eta hori Donosti baten ez da gertatzen. Zer ikusi handia dakaz, ez dagolako Donostien haren guardetxa dago, baina duela, aurrek urtetan ez da ez erregon, eta ez da egon espaziorik, nun musikan interesatzen dian gazteak aldian elkartu eta hor saretu, hori elkarrekin jotzeko, elkarrekin denak ondo eramateko, guk oso erlaziona dakagu, eren egun indabe eta zeatik ezekin, baino ez dugu, gure erlazioa izan da gehiago, musikatik kanpo, zeo zer hartzen ez dakize, baino ez dugu inoiz hainbeste partekatu hori, eta Iruñan badago estena potenteago bat, ikuspuntu hortatik, denak elkar ezagutzen dialako, eta esko jotzen dutelako elkarrekin. Baina gora jazaldi ez da. Bueno. Esateko modua da, esateko. Bai. Hau da, non xautzen den, ez? Dirua, eta gero estena lokala, ez? Ez askotan esan da, zain du zure estena lokala? Donostian justu hori, ez? Eska xamar dagoela, ez esateatik inexistentea. Ze ikusi esterik ezago, ez? Donostian nor mugitu den, edo ze talde mugitu diren, edo zenbat. Eta kontuz, eta ez euskaraz bakarrik, euskaraz ez direnekin ere antzerako zerbait gertatzen delako, eta horre banatio egiten da estena, horretik. Bai, estena bakarrarena. Estena bakarrarena niretzako ezinezkoa zela, ze gero musika generoetan ere gazteleraz egiten dena ere asko banatzen da, bai. atomizatu dago, eta Donostian berez, talde pila daude. Hori da,
hori da kontua. Guk eramaten gehala oso ondo, 3 taldeekin, dialak euskeraz popetik gertuago daudenak, baino... Eta adinez gertu? Hoi da, baina esten asko zabalagoa da, eta ez dago bat ere... Osa, ez dago, hori, gune konpartiturik. Zer, ja, veteranoak zaretu horien artean, Ja, bez, bai, atzo zen genuna. Hori gazteak direla. Hori justu aipatu dituzenen artean veteranoak zuek, hori ez. Ez, eren egun zarraok dira. Hori, eren egun, bai, arrazoi duzu. Horiek, bai. Arrazoi duzu, eta ere irudizko. Baina bai, urte batzuk gira hemendik txapa ematen. Bueno, momentu, baterian egon zen apurketa hori, eta hor, Michael Superman, pixka bat horrela ez, Aitor García Michael teknikaria, hor aurkeztu zen, eta hor, apurketa horren bitartean, aprobetsatu zen Pablo Kausak esateko, hainbat erki eta San Sebastián, nola izan azuen? June San Sebastián, bai. Hori guztiak eipatu, baina argiak esan dugunak hasieran, Michaelek egin dituela. Bai, inditugu guztiok, baino... Osa, hori, dia polikarbonato plantxa batzukola... invernadero eta olakotakoak. Eta, hori, kontzeptua landu genuen, bideoklipa landu genuen jendeakin, APTC-rekin, Ainhoa eta Klaudiarekin, eta esan genuen, gero estan etokin jartzen baldin baigu ez dakit nola, o tal, igual jartzegu plastiko ez hori eta foko batekin iluminatzen da, olako zehose, eta Michaelek esan zuen, no, esperate, jartzen baldin baitugu olako zelula bakoitzean ledak hor pantalla bat egu ez dakiz, orduan ba. Elektronika zere jadakiela desente, ze hori, gero programatzeko albidetu egin behar da. Ni konturatzen eniz denaz dakiela. Michael Superman, baina indegu Michaelek, lan hori indegu Michaelekin, Imanol argiteknikariakin programazioak eta Julio Michaelen anaia bai da informatikan eta ibiltzen dana, eta hori guztia programatzeko hori. Guk pegatu ditugu ledak panelen barruan, eta gero kableatu guztia eta kriston lana hartuzun, hori Michaelek, eta gero programazioak eta diseinua Imanol. Baina nik uste txukun gehatu zala. Oso. Bai, horregatik diot, zaila iruditzen zen, programatzeko hau da, dena jakin behar dela, ez dela... Eta omnipresentzia hori, nola baitere, bere meritua da, hori ere esan behar dago. Ez da kasualitate bat beste urte elkarrekin egot, ez da? Bai, hori da, eskezkenean, hori, kontzertu aurreko egunetan, kontzertuan zehar, eta gaurre bai pentsatzen duen, zesango eta menta. Nik uste gehien baloratzen duguna da, olako jendea ondoan eukitzea, zehori guazkenean, eta gauden momentuan nik uste oso momentu polita dela, zegea, 5 lagun, iten duguna nahi duguna, musikaldetik, gustatzen zaigu iten duguna, eta gero gaina inguratu gehan jendeaz, bidean ofizina, Michael, por supuesto, dagoela lehenengo egunetik gu baino gehiago pringatzen taldeakin, Imanol argitan, Erki, Pablo, Aratz, eta dakagun ingurua oso polita dela, eta azkenean gaude nahi dugu nahiten, jendeari gustatzen zaio, jendeak erantzuten du, eta gaina oso pozik gaudet, ez dakit, asko baloratzen dugu gauden momentuan, eta oso pozik gaudet. Denbora gutxi dugu, atzo izan zen aurkezpen eta gurra. Hori ere bai, enara ez? Bai. Bera unkitu zen, nola baitere, eutxio mentzion, baina unkitu zen momentu ere batean, ez zuentzako, ez dakit nola izan zen momentu hori. Bai, oso polita, ez da enararen azken boloa, ze igual baten bat gehiago behar du, baina bai, hasi behar da bain mirra ikasten, eta gutxienez otxaiera arte edo urren gurtera arte enara gabe egongo geha, eta gero abertze bere etorkizunak ze jartzen dion bidean, eta orduan polita izan zen, bai, hortik, eta eske hori, badaude boloak kolore guztitakoak, baina olako bolo bat itea oso polita da, eta berantzat asko unkitu zen, bai. Urrengoa noiz? Eta torren astean. Zaldibin 29an. Zaldibiko kulturekintzak antolatuta. Garrekin batera ustez. Bueno, bakizue. Galdu zuenak atzokoa, baki nora gerturatu. Mila esker, gurekin izaten. Eskerrik asko. Hori da, eta marikantorekin utzuko ditugu, ze iraiak etxibatu dute, zer azkena. Azkenetarikoa. Azkena ez. Azkena uste dut zenbatzu bihain batzu. Bai da. Aldera zerri. Blokea funtzionatu zuen, eta ez dugu aldatu. Niri kanta hau piatu zaten zaita, asik aurrera. Honekin agurtiko zaitugu. Mila esker. Mila esker. Eta entzule, zui ere mila esker. Esandakoa, gero, gehiago. Ondo izan. Eio! Saiatzen naizta
Joseba.